zailako mimetiz pilotalekutik gauon pilotazaleok. Azken jardunaldia iritsi da. Txapelketa luzea antolatzen dute lehendabiziko fase honetan azken urte hauetan 14 jardunaldikoa, baina data jarriz gero heldu egiten da eta gaur abiatuko dute azkenengo jardunaldia, bai maila nagusian eta bai promozio mailan ere. Maila nagusiari dagokionez, alde batetik Altuna eta Tolosa izango ditugu eta bestetik berriz Larrazabal berriz ere Urrutiko etxearen ordezko albitzurekin. Altunak eta Tolosak deus ez dute jokoan, Larrazabalek eta Albitzuk, Urrutiko etxeak eta Albitzuk izan dezakete. Seina punturekin baitaude lau bikote eta Larrazabalentzat, ba aukera erra noski Altuna hundiaren kontra jokatzeko aukera, pentsa zer izango den gaztearentzat. Eta ondoren promozio mailan lehen postuan doan bikotea, az zuloan dagoen bikote baten kontra, Salaberria eta Etxebarria alde batetik, bestetik berriz Zubizarreta eta Elize Giron ordez, Alberdi eta Salaberri bigarrena. Abel Barriola, gabon! Gabon, Xavier, eta pilotazale guziri. Bueno, eta Larrazabalek beste aukera bat, eta gaur Altunaren kontra gustura etorri izanen da. Bai, oso gustura etorri izan da, pentsatu, ni iruditzen zegoen dela hilabete batzuk etzula pentsature inen, ba, jokin Altunaren aurka jokatu behar dut, eta non eta txapelketan, binakako txapelketan nagusian, gainera, baino bai, gauzako songiten nahi da, eta Tafallan ongi jokatu zuen, Bilbon areta hobekiago, iduitzen zaineri behintzat, eta gaur oso aukera politia, zuk esan bezala ja, txapelketako ligaiskako azkeneko jardunaldi eta gauz asko erabakita, baino pilotarik askotan olakotan relajatu isego jokatzen duen, lasaiego jokatzen duen, eta batzutan mesederako izaten da, ikusiko du. Ikusiko dugu, bai. Ane Murua Mendiaraz, gabon dizula. Gabon bikote. Zerberri. Ba, hemen armaiak ikusten duzu, itxura polita hartzen ari dira, jendea sartzen ari da, partida erakargarria dugu, Larrazabalek hirugarren ordezkatuko du Mikel Urrutiko etxea, eta aste honetan esan du, ametxea dela beretzat gaur hemen jokin Altunaren aurka jokatzea, ilusioz beteta dator gaztea, beraz, ea partida honba jokatzen duen. Ala senai genuke, laurek ea partida er bat eskaintzen diguten. Eten aldi laur bete egingo dugu, 2 minutu eskaz, eta partida nagusian murgilduko gara. Zailan, Altuna eta Tolosa gorriz, Larrazabal eta Albitzu urdinez. Gorriek lanak ongi eginak, lehenbiziko postua Elordi Zabal eta bikotearen zat izan da ondo merezia gainera, eta bigarrena aspalditxo ziurtatua dute Altunak eta Tolosak. Hori ziurtatu eta gero, lehengoan astelenean, inaute astelenez jokatu zuten. Jaka eta Arangurenen aurka. Beotibarren, eta Jakak eta Arangurenek irabazi egin zieten, eta gainera, elkarren kontra jokatutako biak irabazi dituzten. Alaxe da. Gauza kuriosoa gertatzen dira, txapelgetetan, eta hoietako bat da, eh? Jaka eta Aranguren, ba, bueno, kosta zaie partioak irabaztea, eta noren aurka irabaziko eta bi partiduak, Altuna eta Tolosaren aurkako bi partiduak irabazin dituzte. Alegia eta gaina Altuna eta Tolosa bigarren postuan selkatu den bikotea dela, bikote latza. 180 gorri. 180. Azpiko dirua, benetakoa 160 izango da. 180 kolorado. Alen Larrazabal aipatu du eta egia da, ba, bueno, berari beti dela, txuriz jaztea beti du bere... Bere presiotxoa, haundiagoa, txikiagoa, baina iduitzen zaixa elkapenari begira, Urrutiko etxe eta Albitzu ja playoffetan daude, dudik ez dau, hiru edo laugarren postuan sailkatu nahiko dute, baina bueno, iduitzen zaixa Larrazabalentzako ala ere ez da partio irabazi beharrekoa, ba bueno, bikote titularra sailkatzeko edo, eta alde hortatikan, ba bueno, presio gutxiago izango duen partide izanen da beretzako. Bai, presio haundiagokoa eta Tafallan jokatu zuten. Hoi da, bai, asko haundiagokoa. Kinka larrikoa zen. Bai. Eta irabazi egin zuten, eta horri esker, eta bueno, beste patxada batekin hartzeko moduan dira gaurko hau. Hala eta guztiz, ba, bueno, gaurkoan badu garrantzia urdinentzat. Gaur irabazi izkero, zazpigarren puntua lukete.
esan dizuegun moduan, sei bikote daude. Lau bikote daude, sei punturekin. Jardunaldiaren bukaeran, zazpirekin gehienez ere hiru izango ditugu. Nik elkarren kontra jokatuko baitute. Bihar, hain justu ere. Eta gainera, Pello Etxeberria jardunaldi honetan ere ez dago jokatzeko moduan, eta Iker Irribarriak jokatuko du haren lekuan, Abel. Azken partida. Gainera, bueno, zurekin ez ditugu aipatu Ikerren kontuak. Asko, erabat, ustekabean harrapatu ditu Berriak. Eta beste batzuk berriz, zerbait sumatu eginen ogere, triste utzi gaitu, oso triste. Bai, ukitxuta utzi gaitu, batetik, pilotari baten ibilbiden, bere ibilbidea bukatu daiteke arrazoi ezberdinen gatik, ez? Baina sekula espero ez duzuna da, lesio bategatik utzi behar izatea, gehien matxe duzuna, pilotan jokatzea, eta hogeita sei urterekin, esan nahi du. Hain beste urte on eratzen zitzaizki, hola? Teorian behitzat urterik onenak, Xabier. Beti esan izan du da, eta oainkoa aipatzen da, baina lehengoek beste gauz batzutan, oainkoa bino gehioz egiten eta ik beti esaten zuten. Oita zortzu eta behatzi inguru hortan hor pilotariri eutzen da garirik onenen. Eta horrera oainiken iritsi gabe, kasik esan litek Irribarriak onena ikusi gabe, eta latza ikusi du Irribarria, erretiratu barri zatean ikustetenak ikutxu batzuela, eta esan gondik txapelketa bera ere pixkoat itzalen utzi dula, ez? Irribarria da. Bi aldiz eskuz banakago txapeldun, beste behin azpi txapeldun, binaka txapeldun, beste behin azpi txapeldun. Eta gero aparteko zirrarak eragin dizkun. Hori da. Pilotaria. Hoxe, bai. Neurrizkanpoko joa izan baitu eta gaitasun ikaragarriko pilotaria izan da, eta aparteko abiadura. Eman izan dio pilotari eta historian izan den pilotari txapeldunik azteena, bai buruz-buru, bai binaka, ibibide laburrean ikaragarrizko marka. Jarri ditu, eta... Bai. Eta pena handi hartu dugu, baina tira. Bizitzan beste gauza batzuk ere izaten dira. Eta horiei erreparatu eta medikuen aholkuei jaramon egitea. Erabaki du Ikerrek. Datorren iar zortzi jokatuko du azken partida. Artano hirugarrenean Donostian. Ikerren agurrerako bere gilarritako jaialdia da, eta Ikerrek Zabaletarekin jokatuko du Altuna eta Martijaren kontra. Baina esan bezala, Pello Etxeberria biarrere ez da jokatzeko moduan izango, eta Ikerrek azken aurreko partida bat jokatuko du, eta Iruñean biltzen diren zaleek Irribarria ikusteko aukera izango dute biar. Eta puntu garrantzitsua, esan bezala. Biar berdinduta dauden bibikoteren arteko leia izango baita. Peña eta Mari Ezkurrena izango dituzte aurkari. Irribarriak eta Rezustak, eta ikusteko izango da biharko. Ikusteko izanen da, eta alde batetik tristura horren barrenen, poza ematen dit Labriten jokatzeko aukera izatea Iker Irribarriak. Alegia, agur esateko aukera hori izatea, frontoia beteta egonen da, eta makina bat pilota zale izanen da, Labriten Iker Irribarri ikusi nahiko duena. Eta dudik ez da, lehendik ere jaialdi politia zen, baina honekin ikaragarri jazten dula, eta partiu berezia, eta politia, eta unkigarri izanen dela, oso unkigarri ere. Bero, eta gaurko honetan, lau eta huts aurretik dira, jada. Favoritoak, Tolosak hiru pilotaka da besterik ez, eta bost eta huts aurretik, eta bost tanto horietatik, hiru pilotaka da bakarrarekin lortu ditu Altunak, horietatik bi zenbatu ditugu egindakotzat, eta bat lehendabizikoa Albitzuk galdutakotzat, baina hiru sake erantzunik gabe geratu dira, eta Altunak beste bat antxoz egindu. Tolosak egindako beste bat ere bai, eta oso demora gutxian, bost eta huts aurretik. Eraman Larrazabale. Tolosa pilota garbi-garbia, atzera.
Xabi. Ezkerkada ederra, uzen askoa. Iaso Albitxu. Atzean ondo bidean nagusitu behar luke Albitxuk. Luzeagoa da kolpez. Osatu nahi izan du eta erori egin zaio. 6 eta 8. Bai, hau bikote urdinentzako la dida baten la galtzen tanto mordoskaia aurretik gorrik ez da sekula seinale horra batez ere, ba bueno, Larrazabal gazteari begira, ez? Lasaixego jokate dezan, partiu nola sartzen zan garrantzitsu izaten da maila hontan, maila goren hontan. Eta egia esan gauzak zailtzen nahi zaizkio. Hasiera zaila izaten nahi da beretzako. Bai, hori xe. Eta bon, esan behar da, gorrik ateratzen duten pilota, gero pilote ontatzei da, inbeste ditu, baino... Pare basaketan, bai? Bai, azkarra, eh? Bai. Oso azkarra lurretik ditu zai. Tximista bezala sartu da, ezker pare taldera. Eraman Tolosak. Ba, egin egun, Irribarriak emandako prentsaurrekoaren ondoren, etorri ziren hautaketara. Eta jota hau Zolan asko ibiltzen da, bai. Larrazabal ezkerrez jarri da, gireki motz-motzean, eta nola! Txaparen gainean bikai, bat eta sei. Pentsaren erdi-erdian ezkerrez jarri da. Eta oso ongi bukatutakoa izan da. Oso dongi, ze pilotagia poterik ere zuen, esan nahi dut, ibili dena, oso azpitik ibili da. Bikain indago tantoa. Lenguan, nahi gehien bat, harrikiun induena Larrazabalen gandik izan duzen, ze zentzu honen, ze lotxagabe jokatuzun, eh? Asiera, asierati, hemen hau eta Elordi eta Zabal eta hundik ziren, aurren zitunak, baina esan ez bezala ez, ez aukera badozue jokatu behar dizuet eta nahi bintzat alde hortatik gen harritu intzien onerako. Gaur ikusiko du. Eta gauza girten egin zitza izkio. Bai, bai. Zuten partia irabazterik izan, baina bolada batean tantzan egin zitu. Bai, bai, bai. Bai, eta irten edo ez aurre egiten zuela. Era alegia, erasora jokatzen zuen eta... Eta abiadura berezia ematen dio mutiko honek. Ongi Tolosa. Oso pilotaka da ona. Ikain Albitxu ere. Zeraka etorri eta jaso. Txokoan pausatu du amezketarra gongi albitzu. Aztertutako pilota eraman Xabi. Altuna Sotamano. Hormabikoa ikuskar. Ikustekoa izan. Ez dio tankerari deman. Ikerrek usainik ez dio hartu. Abiadura haundiarekin egindakoa. Eta Zabaleko arrastoa nola neurtu duen oraingoan ere, behia. Horrek harritzen hau, ematen duen abiadura, baina ia beti pote bidan, honiken duen, eh? Hor, distantzia horretatik jo, postura hortan, hankageldirik. Urrundik. Oso urrundik eta... Abiadurarekin eta nola zabaleratu. Eta esango bat zinio, bueno, hau ikerri, baina askotan ikerri, egin arazten baitio pote hor, eskuineko arraston ondoan. Tolosa. No, guarra da pilotaka dau. Utsi. Kantsoa, abiadura hundiarekin. Oso ongi, Albitxu. Aindu. Eta Larrazabalek bukatu. Bueno, eta gaur beste bi albiste ere iritsi zaizkigu. Baikotik, bata bestearen segidan, eta bata bestearen ondorio gainera.
berehala aipatuko dizkizuegu, baina aurrez Mikel Urrutiko etxearen ganago azane. Mikel Urrutiko etxea, Gabon. Bai, Gabon. Zer moduz daude? Ondo, pixkat urduri, baina ondo. Lesioa, zer moduz da? Hobeto atzo entrenauta nago, eta egia esan gustora, ez? Orain dibesoa pixkat kargatzen zai, bildurra ere hor dago, baina bueno, datorren asterako espero dut guztiz ondo gotea. Une erabaki garrirako Mikel Bueltan? Bai, bueno, gaur ere partia garrantzitsua da, pena da hemen ez izatea, baina bueno, azkenean garrantzitsuena ondo sendatzea da, eta bueno, datorren astean playoffetarako, ba hortze izango naiz. Larrazabal ordezko lanetan, ondo dabil? Bai, oso ondo dabil, ez? Kokuakin dabil, egia esan, konfiantzakin. Eta bueno, naiz ta hasiera ona zeman aldea lortu utelako gorriek, baina nik uste dut orain partida asko dagoela eta orain ba bi tanto oso main ditu. Ba segi partida jarraitzen, eskerrik asko Mikel. Asko. Hiru egindako ditu eta azkenen bat lenda bizikoa mozmotzean egindakoa kantsa erdian jarrita eta oraingo hau bebe digo sofaia eta zer nolako errastasunarekin egindakoa. Abiadura, aipatzen dut mutilo honengatik ta indarra, baina hori artistan jokaldi izan du da, azkeneko hau. Jaso Tolosa. Eta orain, hau bai abiadura negin. Eta partida badakarte, lau eta zazpi. Aldea erdira murriztu dute, eta Larrazabal oso ausar parte hartzaile eta asmatzen ari da. Eta alaxe da bai, ausart gaur ere, aukera daukenen errematera sartzen eta jaba ditu mordoskainek. Partida bat... azkardoa, Bai. Lauro gehita zortzi pilotak adabesterik ez, amaika minutu bete gabe, amaika tanto erabakiak. Bai, frontoia exigentea dare bai, gero frontisetik irtera handia daukere bai, lurren ibil ikenda pilota, eta goen partiduan aldatu dena pixka bat are bai, albizua idan nausitzen, Hor, ez pilote luzek, baina bai, pilotaka da dizdiratzuk eta hortik aurre aukera etorri zaio Larrazabali. Tolosa. Bolea luze, ireki altuna. Albizu. Erdian Gantxoa Soikerrek eta gero txokoan pausatu nahi izan du keinu egiteko ere ona zuen bai. Txapapera joan zaio amezketarari bost eta zazpi sei eta utxekoaren ondoren eira bost eta bateko partziala lortu eta asko hurbildu dira Larrazabal eta Albizu. Hemen horta joan da, hankageldirik alegia keinu inberbalu bezala, keinu inberdula sinistarazi aurkariei, eta azkeneko momentun txokoan utzi binoztu asmatu. Albizu hemen atzen gelditu ez egoan, Alegia, babixe pentsatuz, keinu inen dugu hainkoan. Larrazabalen sakea. Txarra, ez da ongi jarri. Tolosa bederatzitik, erki. Ja. Bederatzitik, zazpira, lakaina. Jon Ander Albizu, zazpiter ditik. Eraman nola bait. Bolea, altunak, atzera Albizu, berraz. Olea Zormabikoa. Unpairez kontraerasoa Niker. Jaso Altunak. Ongi Xabi. Urrundi sartu da Jokin. Jokin.
Iker Villa, eta hau ere nolari urritu duen. Erremate ikuskarria benetan. Hainbesteko indarri gabe oraingoa, baina zeinen egoki eta doi egin duen errematea. 6-7 eta partida berdintzeko aukera. Eta Larrazabalek 5 egindako. Bai. Eta erremate apartak gainera tartean. Bai, eta azkar joan zaie partidua hasiera hortan. Baina guain berdintzeko aukera eta ze pazientzikin nahi den jokatzen gainera Larrazabal, eh? Alegia, ba, bueno, aukera ez badatorkitona kendu, pilota atzeratu, denbora hartu, eta aukera ona etorri arte itxoin, lasa joan, patxada neon, oik asko, asiran eta asko gostatzen zitzaion, baino ikusten da, ba, eiken nahi dela, ofizio ikasten nahi dela, dudik egabe. Lauterdien pumpa. Azpiazpidik ateratakoa, ongi eutxe dioto losak. Seiterditik galbitzu. Albizure nabarmen sartu da partidun, eh? Hasieran pixka bat kosta zaio pilotara jartzea eta pilota oso azkar daun hortan, baina oin oso eroso ikusten da. Eskatu eta jeitsi ongi dolotan. Ies egindakoa. Zazpitik Tolosa. Oso, Xabiere. Gole altunak, eraman Ikerrek. Emandio altunak, jaso kumpaire zikerrek, oinetara jokatua, hori ere eraman barruan alda, bai, ez ba. Kampora joan zaio, ez da berdinketarik, 8-6 gorriak aurretik, eta Jose Mari pazientzia gutxiri konsumatzen dut, esan zapa. Iragarri baitu gulen, eta gero urrutiko txearen gana, jo dugu. Pare bat albiste izan direla eta esan zapa, agon motel lasai. Bueno, ba, gaur jakin dugu, Endika Uriondok pilota profesionala utzi egingo duela, eta ez lesio bategatik honen kasuan. Beste urte terdiko kontratua edo bazuen, baina goi mailako ikasketak burutuak ditu Endikak, eta Oñatiko enpresa batean dirudian ez lan gustuko lan bat eskaini diote, eta esklusibitatea eskatzen, eta pilota profesionalekin bateragarri ez diren lanak, eta beno, ba, ari eman dio lehentasuna, eta hori xe jakin dugu gaur, erabat ustegabeko albiste hori ere, eta ba, omen du ilusioa eta gogoa aficionatuetan eta jokatzen jarraitzeko, entrenatzeko aukera hundirik eta ez du izango behar bada, baina tira, ba, omen du gogoa oraindik ere, ez omen du inolako asmorik galtzan zuriak kasoian ustekorik, eta tira, ba, hori xe, berria, Abel? Bai, hori da berria, ez, eta dudik baina, ez tira, bi pilotarik iragarri dute, azken egun hauetan pilota ustera doazela, baina oso bestelako berria. Oso bestelakoak, nik esango nuke beste aldekoa dela Endika Uriondona, azken finen, ba, bueno, pena manen dio, nola ez, profesionaletan, ba, ezin jarraitu izana, baina motibo positibo baten atik da, azkenen, ba, bueno, balantze bat ikea da, eta balantza batean jartzea, eta, bueno, beretzako asko zobea da, ba, guain etorri zaion lana, gehiago beteko do pertsonalkiere bai, eta dudik ez dago, ba, ba, bueno, beretzako onen hau idela, eta erabaki hori hartu dula eta nik uste bere bizireko ba erabaki oso ona eta positiboa dela, eta bueno, alde hortatik ba inguru gaudena poz hartu, ez, nola ez. Eta gero ba ikuspegi luzeagoarekin begiratzen ari da izango da profesionalki, eta bueno,
oso kontuan hartu beharrekoa da noski. Hori da, eta gero erabaki hori hartzekoan dudik ez dau berak gauza askori behitu izan dio, eta bueno, profesional mailan badakiu, ba, ibilbide luzeak eta izatea zaila dela, eta ibilbide luzea izateko, Xabier, gauzet dien bezala, ba, superklase bat izan behar dozo, kasu honetan, Jon Ander Albizu den bezala, adibidez, 30 urtetik gora, baina atzelari ikaragarri da, eta olako kasuk hemendik aurrea ematen do, ez diela asko izanen. Olako kasu beraz, ba, bueno, ongi pentsatu izan do erabakie, eta... Eta izan bezala, oida. Izan bezala, etorkizun ederra lan berrien. Eta horren ondorioz, ba. Pilotarik azte batek egingo du debuta baiko. Gorka Ugartemendia Alkizarrak. Eta ano eta Alkiza auzoherriak dira eta Xabi Tolosaren enpresa berean ez, beste enpresan egingo du debuta, baina oso kilometro gutxiren tartearekin, beste profesional bat izango da. Siena 80. Oso bestelako pilotaria da. Siena 80. Sekulako zurkaitza. Metro bat eta 80 bat zentimetro izango ditu bintzat, korkak. Eta, bueno, gauza asko ikasteko noski, baina duaina handiak ere, bai, eskuin ikaragarria duen mutila. Bai, alaxe da, eta zenbat atzelari gazteai den ateratzen, eta itxura oso polite daukanak, eh? Eta askore bai, goierri inguru hortatik, eta seinale lanak oso ongiten aidiela. Eta bai, bueno, badaki da afizionatu mailan eta oso ongi aidela, azkeneko agorezpan hau Zumarragan ere bikain jokatu eta partidu oso nahi jokatu zuela, eta bueno, ikusiko dugu, profesional mailan, seuraskire, ba, bueno, denbora geixo ebarko du, oso gaztea delako, eta gazte beti denbora geixo behar do, profesional mailara jartzeko, baina... Gazte jokzaiek, gainera, bai, normalean ikasketa prozesua luzeago izaten dute. Itxure harra daukela, bai, bai, eta... Bai, bai, itxure harra du, eta... jakin eraziko digute, noiz, non, norekin eta noren kontra egin duten debuta, baina... Gertutik jarraituko dugu. Gorkaren ibilbidea. Beno, eta hemen sei eta utxekoaren ondoren... Arrapatu dituzte urdinek eta baita aurretik jarri ere eta haze erremate sorta egiten ari den arraza eta egoki jokatzen sekulako etorriarekin asko egin eta gutxi galdu zazpi egin eta bi galdu bikain diardu osongi diardu bai gaur ere hausart altuna do aurren, altuna eta Tolosa baina ez da ikokiltzen, aukera daukenen aurre ikendo, eta asko asmatzen. Eta mutil honek ere hori do, aipatzen ginen, ba, guen dela denbora bateko kontuk galdure aixe ikentzun, baina guen errematera eta asko sartu, erasok hor jogatu, eta galtzen, asko asmatu, eta galdu gutxi. Eta lehen mailako pilotari gori ikendu lehen mailako eta punte-punteko aurrelarik. Ba, irutik egindako errematea izan da ikuskarria benetan. Larrazabalen sakea. Atzera Albizu. Garra. Eraman Tolosa. Entzua. Ematen Albizu. Zabal-zabaletik kontrakantxatik. Altunaren bolea. Atzera Tolosa. Erneo barreko pilota zen, eta alaxe zegoan. Atzera Taundarra goso atzera ere. Errebote ingurutik. Asko manoetarra. Asko ematen jokan. Larra Zabal. Zongi jarri. Ezkerka da, bikaina. Eta... Gaur pilota biziak, Abel. Bai, baina pixka bat elditu da, eh? Bai, baina... Bai, bai, bai. Bizia. Bizia, guak direla, bai, bai.
denetik ikusi du, txapelketan ikusi ditu, motelagoak ere bai, gero azken boladan, azken txampoantan ibiltzen zait pilota biziagoa gaperatzen nahi dira. Arrazte da, bai. Azken bai jardun alditan, nahiko pilota apalekin ibili ziren, frontisean eta kutsisamarra izaten zirenak, eta... Barka bikote, Jokin Etxean izdaukago aldamenean, Jokin nola aldatu den partidua, 6 eta 8 aurretik joan dira, 10 eta 8 atzetik doaz, une honetan? Bai, hasi dien bezala, ba, bueno, gorriak ondo, bueno, urdinek igual opari batzuk inda, Jokinek asmatu induzaketin, baina guain ikusten da urdinek agintzen da biztela, eta ez dakit, bueno, haber pixkatu hain berriro aldatzen da. Jokin kantxan izan da edo zer gertaliteke ez da? Bai, baina, bueno, hombre, Jonanderrek dominatzen badu, ba, ez du eukiko aukera asko, ez? Urdinak potentea die, bikote oso potentea, Larrazabal ikusten da, ba, bueno, konfiantzakin da bilela, asmatze, eta, bueno, ez da izango erresa aldatzea, baina, esan desu bezala, Jokin hor daula, ba, bueno, dena gertatu behike, bai. Eskerrik asko, Joki. Bai, zuei. Jokin Etxaniz, Aspeko zuzendari teknikoa, eta zeinen ongi berriz ere Larrazabal. Altuna saiatu da, eh? Hor, ezker gantxo bat jo du, gatza handiarekin, eta parte hartzen, eta tantoaren dinamika aldatzen saiatu da. Baina tantoa urdinentzat izan da berriz ere, eta haze iraulia eman dioten partidari. 11 eta 8... Bai, koko pilotaria gaurretik. Bai, eta partidu itxusi hasi da urdinentzako, baina zuk esan bezala nola aldatu duen partidu, eh? Bera galdatu duen. Eta Larrazabalek guain ere pilota bat izan du defentsa, baina beste gauzen arten hankeko arintasun hori, hankeko muimentu horik eta azkartasun hori asko betu do, eh? Hau mutil indartxu izan du da beti dani, baina guain beste arintasun bat ikusten zaio hanketan eta errezago iristen da tokietara, errezago hartzen du, bueltan etortzen da eta tokia berreskuratzen du. Eta abiadura ematen dio pilotari. Tolosa. Jaixi, Jonan Derre. Erra bolea. Eta nola, atera. Erraz, eta zazkira. Gainera, etorri zaio Jonan Derri eran manola bai. Balekoa. Zeraka etorri eta segiter ditik. Jaso. Altuna ongi, bizi-bizi luze. Keinu, atzera Tolosa, gira bat kozatu gabe. Tokoan, arro. Esto sí, yo goles gojo eta tanto esker orma jo duenean Zabalerat egin du pilota horrek albitzu ongi joana zen, baina gero sai eskako mugimendu horiek zailagoak ziren eta ez du iristerik izan, eta tanto bizia eta nasia. Bai, bizia eta nasia, bai hor Larrazabal berak saldu do bere burue pixka bat, hor deozin gauziteko aukera zeuken. Deja daite saietu da goxo-goxo, bino bere buru esaldu do pixka bat. Eta hortik, behi hemen txe, eta hortik aurrea saldu gendu die urdinek. Hemen ere Zabaleratu dela, kokantxer dire, ja, gaineko preste goan, behi da, nontze goan Jonan Der. Ui, behatz puntien kolpe txarrak hartzeko izaten die, eharrak. Baina ez to deuse. Ados pilotaren txapelketa badu aurrera, eta bihar Azpeitian, Azpeitiko Izarraitz pilotaleko ederrean, lehen finalerdiak. Promozio mailan, zein maila nagusian. Nerea Galeanoa eta Arrastia, Aramburu eta Intxaustiren aurka. Eta gero Zabaleta eta Agirre, Ruiz de Infante eta Orbegozoren kontra. Arratsaldeko 6etan hasiko da jaialdia.
baina. Eraman. Bai, oso zaila asko tira baito pilota horrek. Hori ere balekoa. Tolosa. Lautik, oso zartada. Eman dio, galanta. Eta tanto. Oso pilota kada ona, Tolosaren. Oso, oso. Oso ona, bai. Hoi utzi zan balio erreboten izan entzen. Pilota berri edela dirudi eta azkarra eta bizi ebaita hau. Oso ongi gozatu, Oso ongi aprobetsatu, Eta Leire garaik berriz, Zaramagako txapelketako hirugarren jardunaldiko emaitzak bidali dizkigu atzo jokatutako hiru partidenak. Seniorretan lehen mailan Alabarrez Arkaiak eta Karaik 22, Etxezarragak eta Iturbek 6. Seniorretan eliteko emaitzak Larrañagak eta López de Kaiek 22, Odriozolak eta Alonso 12 eta Bengoak eta Oliden 22, Amianok eta Gabirondok 10. Eskerrik asko Leire informazioagatik. Altuna. Ongi erantzuna. Tolosa. Eutsi. Albitxu. Atzeraka etorri eta bildu amezketarrak. Xabi. Eroritako pilota kontuz. Nio. Gerria bikain sartu eta non jarri duen ataundarrak. Eroritakoa hori ere. Ez da erresak entzeko pilota hau, Frontisa jotzen duen eroriken da, pixka bat. Eta da, bai. Urrundik sartu da Jokin. Eutsi Jon Anderrek. Xabi. Larrazabalek gehiegi ireki du. Amaikana. Aspaldian pilotarik galdu gabea zen. Amurrioarra. 8 egindako ditu. Galdutakoak hau hirugarrena. Altunak 5 egin eta bat galdu. Zelariek albitxo gehiagotan agintzen normalaen moduan, naiz eta datu gobeak izan Tolosak. Xabik bi egindako ditu, bat moztuta beste atzean, galdutako bakarra, albitxuk egindako bat eta galdutako bat. Xabi Tolosa bere lanare arkitzen ari da. Bai, nik uste albitxu, Tolosa eta Larrazabal bikain jokatzen ari direla. Eta Altuna berriz, ba, bueno, badakizue eskuak justu xamar dituela eta tako geixeagorekin eta hariko da gaur ere, ez dio lanari uko egin, baina mailarik handieneko Altuna ez dugu ikusi orain arte. Hala eta guztiz amaikana doaz. Jokoan pausatu kontraerasoan Altuna, ongi iker. Jokoan txapapera joan zaio Altunari, bi baditu gisa berean galduak. Galdu dituen biak erasoan galduak izan dira eta biak txokoan goxo-goxo uzten saiatu eta txapapera eroriak. 12 eta 11 lehen da biziko etenaldi luzean. Partidak hasiera oso-oso azkarra izan du, baina une honetan 12 eta 11 doazela 322 pilotaka da. Daramatzate eta urdinak aurretik 6 eta huts galtzen hasi eta gero. Iragarkietara goaz. Amabi eta amaika Larrazabal eta Albitxu aurretik dira. Oso favorito ziren. Nahi favorito ziren. Garbi xamar, Altuna eta Tolosa. 163 benetako
Barioak partida hasi aurretik eta gainera 6 eta 8 aurreratu dira, baina 8a berdindu, aurreratu eta une honetan aurretik dira. Jardunaldiko pilotariri goberen hautatzen lagundu nahi diguzuenok, aski duzue eitb.eus zeharmarra pilota helbidean sartzea. Kamiseta ofizial baten zozketan sartzeko aukera. Eroritako pilota, gaiztotu egin zaio Jon Anderri eraman, oinetara jokatua eta tanto, ni horreitu. Bai, Urdinek atera da pilota hau eta pilota berria dela nabari da, pilotari guztik ere, gozatu ez gozatu pilotara ezin jarri zibili die. Zolan ez ezik, hormetan ere irriste egiten duen pilota, eta hor, gaiztot erori egin zaio Larrazabali eta baztertu Jon Anderri eta ezin izan. Ama bina eta hamen zuk esan noiz duzun ondoan Iker Salaberria. Bai, ba, gurekin daukago Iker, Gabon, zer modu zaude? Hai, berdin dane, bueno, ongi, eia esan ja berotzen azteko gogokin eta berzen duzko betu edatzen. Alberdi eta Salaberri izango dituzue aurkari, joan den azte buruan, lau protagonista berak jokatu zenuten partida. Bai, bai, ala da. Bueno, hola tokatu da, eta, bueno, este honetan pariz partu iguala. Eta, bueno, sensazionak inbukatzen duen ligi jau, eta, bueno, horta da torrega, ongi bukatzera. Hogeita bi eta hogei irabazizten duten, gaur ere asmo berarekin. Ba, edudik gabe, azkenen, bueno, irabazteko eta sensazionak inbukatzeko esan dituzan bezala. Eta, bueno, intensitatekin jokatu beharko du, eta berriz, emaitza igualatzen du. Presio aldetik asko zerela saiago pentsatzen dut. Bai, presio aldetik gabe, baina bueno, beti nahi zen zo tensio puntu horire bai, txapelketakoa. Azkenen, asko jokatzen nahi dira, eta bueno, gu buizko lasaio gaude, baina bueno, hemen ezin da lasaitu, astetik astera gauzak aldatu ikendia, eta bueno, zoni dut zamezela intensiadekin ate barko du, bestela ez dakot eusileko. Aurreko aztekoaren tankerakoa, uste alduzu izango dela gaurkoa, pilotalekoa erabat ez duerrena da. Bueno, espero hobe izatea. Baina, bueno, ez dakit, frontoia desberdina da, nik uste partidu bat ez dela iguala izaten bi alditan, eta, bueno, nik uste gauza gongi barko jo irabazina badu, baina, bueno, nik uste gauza gongi jematu eta gure egin maldin badu irabaztu aukera izango jula. Eskerrik asko, Iker, zorte hon. Bale, zuriane. Iker Salaberria. Txapelketa bikaina jokatzen ari da. Lauterriko txapelduna. Gaur Salaberriak eta Etxebarriak, Alberdi eta Salaberri bigarna izango dituzte aurkari. Eta Josunaik beste galdera bat ere egin digu. Eta gainera herritarra du Azpeitiarra, Alberdi ere eta nola liteken promozioko buruzburuko txapelduna binakako txapelketan ez sartzea. Bai, nahi harrikiun indiun, aurkeztu zenen. Esan bezala, azkenen, bueno, pilotarik ere berak ere ikusten dulako, bueno, gauzak ongitenen ez eskuzbanakako txapela atera du promozio mailan, eta bueno, txapelketan ez sartzea, ez dakin bada beste arrazoi emateko, motibo ma baldiz, balego, ez, horren atzetik, baino, bai, zuzen biden behintzat, nahi begire eman zidan, txapelketan ez dukia. Ez da oso normala, promozio mailako txapel nagusia irabazi, eta binakakoan lau aurrelari hautatu behar eta hautatuen artean ez izatea. Atzera albitzu. Eroritako pilota horietan oso erne. Ataundarra. Pilota huesta lehen atera duena, alegia aurretik ateratakoa, baina ez pilota berriura. Honen frontizetin ikuste egitera geixoa daukela, lurren ere lasaixegoa da, eta Jon Ander bera eroso godabik eta errezago dominatzen du pilota honetan. Jon Anderrek jo duen pilotak adago ez da ikaragarria izan nahi baduzu, baina ez da behar bezala iritsi altuna, hankapa osoak alduta edo. Eta jokaldia egiten hasi denean, erori egin zaio. Aurrez dejadaz egindako bat dotorea izan du, txapara joan dako beste kantxo bat ere bai. Altunak zazpi egin eta lau galdu, Larrazabalek zortzi egin eta hiru galdu, eta aurretik dira berriz ere Urdinak. Eta lehen,
altun aipatu dozu eskuetatik eta justu ibilita ote da bilen, ez dako geixi egin ote da bilen. Bueno, bikote bat olako txapelketa luze baten, sailkatu edaunen, bueno, beti batzuetan legon elur diri entzun genion, ba, bueno, prestakuntza fisika, fisikoa pixka bat aldatu, volumen geixiago sartu, gero final erdietara begira, ba, txispa gehiokin, eta fresko xeago egotxeko, hori batzuetan, ba, beti batzuetan abaritzen da, Altuna eta Tolosa getzuten horrelakorik esan, beste batzuetan tako geixiago jartzen da, eskuan inongo minik ez, min gutxiago, minik ez hartzeko aukera gehiu izateko, baino hau ere esan zuten, ba, bueno, tako berdinekin, eta jokatuko zutela, baino bai egia da, behin sailkatuta zaudenean, nahi iduitzen zaibetza pixka bat lehentasunak aldatzen diela, pilotari beti irabazi nahi do, dudik ez dau, baino, olako inbesteko lan inondoren, ja finalerdietan egon eta jo, lehentasune da finalerdietara ongiriztea eskuetatik eta fisikoki. Eta pilotari gorreri pixka bat begiratzen dio beti. Albitzu, lautik erki astindua, erreboteko zulotik, ezin jaso Tolosa. Baina, bazterko egin behitu. Bai, bai. Ama bosteta amairu. Ongi urdinak biak ala biak ere. Bai, esan bezala pilota hau beste era batekoa da, beste ezaugarri batzuk ditu eta asko gozatzen nahi da Jonander Albizu pilota honekin, eh? Eta atzeko kuadrotan nagusitzen nahi da. Beti esaten duna, bi gauz olako jotzaile batek askotan ongi jotzen duren, ez da aski, behin edo bi edo hiru aldiz jotzea bakarrik, olako atzelari eiminikeko Xabi Toloseri bezala askotan jo behar duzu asko, berari minin eta gaina Jokin Altunari jokun sartzeko aukerak gutxitu. Larrazabal. Kantsua, zorra zerregin. Eta gero etzen hori sartzeko, ez? Eskatu dio, eh? Bai, bai. Ander Albizu. Eskatu dio, bai. Aurrekoa ez da ongi sartu izan, eta azkeneko hau, haren makurrago noski. Amalau eta amabost. Baina tira, ez da harritzekoa oraindik ere horrelako hanka sartze taktikoren bat egitea. Bai. Denbora gutxian asko zuzentzen ari da mutiko hau, baina aldian behin ba. Ja. Noiz hartu eta noiz utzi eta erabaki horietan trompatzea ez da harritzeko. Hala da. Hala xe da. Altuna partidarritz berdintzeko aukera. Aspeko bikoteak. Azpi-azpitik gurutzatua eta tanto. Saketik minik nahi da, eh? Bai, partidu Altunak ateratako lausake geratu dira. Erantzunik gabe. Lau horietatik bi eramatekoak ziren. Eta nabarmen joaten da gaine Jokin Altuna pote egin araztera, saken. Alegie Larrazabal ez tailela ire sartu eta pote egin dezala pilotak. Azkarra baita lurren oso, behi da guainere gainera, etorri zaio. Eta eramaterik ez. Eta oso azkarra da. Arazoa ditu bai, Altunaren sakei eusteko. Amasei eta amabost, gorriak aurretik. Lehen esan duen bezala, frontis azkarra do, pilotaleko nek lurrere azkarra do, eta gaina pilotare azkar xamarra baldin bada, jartzeko beti zailegoa. Altuna. Jaso, Jonanderrek. Moztu. Ongi iker. Eman dio atzeraka etorri behar. Jonanderrek, jaso. Goitik berako bolea, ikaragarria beretan. Amazazpi eta amabost. Eta Jose Angel balanza gorosti zanen garagoaz. Jose Angel, Gabón. Gabón. 17-15 en el marcador. ¿Cómo estás viendo los azules? Bueno, bien. La verdad que es un partido que ya a priori era complicado. Entonces, lo que pasa es que, bueno, han tenido un comienzo un poco flojo.
después han remontado, después hemos tenido unas pequeñas esperanzas, la Larrazábal ha hecho buenos tantos, pero Altuna es mucho Altuna y ganarle a Altuna cuesta. Pero todavía tenemos esperanza, oye, 17-15, pues tampoco es una ventaja grande y bueno, si aciertan un poquito, pues quién sabe, ¿no? Nos ha dicho esta semana Larrazábal que hoy cumplía un sueño jugando contra Joaquín Altuna. Ah, pues hombre, pues una cosa grande porque, hombre, Altuna es uno de los grandes y Larrazábal, bueno, si sigue la trayectoria que sigue, pues también puede estar jugando en primera en unos años. O sea que, bueno, que quizá pues luego se tendrán que enfrentar muchas veces. Ya veremos lo que pasa. Esker Casco. Venga, venga, agur. Esker Casco. Euforiari gabe. Eta beren pilotari gazteari gehiegizko presio hori sartu gabe, ala berdoan. Lehen mailan jokatzeko pilotaria izan daiteke eta bueno, ba zenolako bilakaera izaten ari den ikusita eta gauza askotan zer nolako urratsak egiten ari den kontuan izanik. Ba, bide hori darama, bai, zalantzari gabe. Bai, eta pilotari egaztea denen, Xaber, garrantzitsu izaten da, oain oso ongi da jokatzen pilotan. Hau, zoragarri. Bai, bai, zoragarri. Eta bederatzi egindako ditu, eta aparteko distira izaten ari da errematean. Hau, taktiko, teknikoki zoragarri. Zoragarri, bai. Beira. Hemen. Tolosak. Zortzi terdi bederatzi digeraman, eta oso, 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 hilda utzi eta Altunak deus egiterik izan ez dotorea benetan, bederatzi egindako berki esmatu azkeneko tantoatan errematerako eta frontesetik ateratzen zena neurri ezin hartu zibili da pixka bat, berare kesu ikusten zen zinula neurri hartzen pilotari, hau earki hartu dio Altunak erantzun dio hor oso aurrera joan zen Larrazábal. Eta arriskutuak dira, erabaki horiek, gero Zabaletik, ongi erantzun dio, Jokinen, hormabikoari atzera Tolosak, badu, badu, eraman, Albitxu. Ah, ez zartada, honek ere badua. Jaso, Jon Anderrek, txokoan, ezker hormaio eta eraman, Larrazábalek, ireki Altunak, ongi. Ezker jaretara haure, ongi xabi, oso ongi ere. Pilota garbia du Albitxu, bostetik astindu eta ezker hormarantz. Eraman Anoetarrak. Ies egindakoa baina gainean. Eta txapa gainera eroritako horiek arriskutsuak izaten dira. Eta behar bezala moldatu hor Iker Larrazábal eta bigarren etenaldi luzean bi tantu zaurretik dira Altuna eta Tolosa iragarkietara guaz. Emezortzi eta amasei Altuna eta Tolosa aurretik gorriak playoffik jokatu beharri gabe finalerdietan izango dira. Urrutiko etxe Albitxu bikote titularrak gaurko puntua oso oso baliotsua luke helburu hori lortzeko. Eta ez dizkizuegu aipatuko berdinketa posible guztiak, sekulako korapiloa da eta eta lengoan Unai Laso galdezka genuen eta egia da galduta sailkatu gaitezkeela eta irabazita kanpoan geratu eta bai gerta daitezke berdinketak norekin izaten diren eta ikusi behar da elkarren arteko partidetako puntuak eta aberasak hartzen dira kontuan eta sekulako korapiloa da gor, baina beti irabaztea hobe. Haze zartada eman dion Altunak. Erreboteko zulurra zikoan eta punpairez jaso Albitxu. Orain aurreratu eginda eta boleaz. Atzer Altunak eman dio galanta. Hori ere jaso.
Bolea ezker orman sartuko zaio eta Manalbitxu. Haze pilota eraman ditu. Xabik ere pela eman dio eta huere eraman indo. Tolosa. Larrazabal bila. Zaio nahi bezala irten Albitxuri. Zidio honek astindu. Agintzera pasatu da berriz ere ataundarra barruan. Atzera Larrazabalek. Pixka batez ote da nekatu Larrazabal, pilotara jartzeko garaien da hankaz ala, ala ematen du, bai, ala ematen du, eta orain kontra erasoan ikusi duzu zer egin duen dutu. Efektu ondiarekin, txaparen gain gainean. Niakoa. Eta jada, ondu ditu Larrazabalen datuak. Egindakoetan pare-parean dira. Bederatzina egindako. Altunak lau galdu ditu Larrazabalek bat gehian. Tolosak eta Albitxuk. Bina egindako. Eta anoetarrak galdutako bakarra du. Oso oso sendo jokatzen bai, esari. Albitxuk giru. Bai, eta gaina beste alde batetik ere bai ematen du Jokin Altuna martxa bat gehiago sartu balu bezala, eh? Partio erditik aurrea. Hala ematen du, bai. Sartzen jokun. Sakez. Asko eragiten ari da. Bai. Ematen nahi da azpitik. Bai, bai. Eta pilota azkarrak dira. Bai. Eta ez da erraxa. Abia dura horretan duan sakeari eustea. Frontoiare azkarra eta dena. Eta lehen Larrazabala esatek inuna, bai, iduitzen zait, bigarren erdin, azkeneko tanto luzetan, batez ere, hor errematen eta bestela boteratare, hankaz jartzea kostatzen naiz edo alegia pixka bat berandu iristen dela pilotara. Tanikin gatik nahi pixka batean gatik edo ote den ez dira partio oso gorra. Baina frontoia exigentea da eta Jokin Altuna berak ere asko exigitzen du. Eutsi, Tolosak. Hortzitik Albitxu, arro-arro. Larrazabalen gantxoa. Ego atzeak etorri eta nola baiteraman. Atzer Altunak. Bila doa. Keinu Tolosa. Astindu. Hora. Ez? Barruan da. Bai. Eta Altunak egin duen erremotean. Nondik usgarria. Botez diotakoa izan da, eta urrundi, baina antxo baten parekoa. Ikuskarria benetan goi-goitik. Berriz ikusi behar dugu, hogei tabak bai. Eta amasei amaika egindako jada. Alt ez batken du beharrekoa da, sakez egindako zatzen batzeko etzait iruditu aurreko gura. Hemen Larrazabal hundian, bai, baina... bere tokin zegoan, eh? Sanai dut horrean barra dut, eta bida potera. Bai, bai iruterditik azkenean, goi-goitik ikusteko izan da. Horri eutxi dio, Jokin kanpora joan zaio! Partida bukatzeko aukera garbi-garbia izan du amezketarrak. Baina ez du behar bezala neurtu Zabaleko arrastoa. Amazazpi eta hogeita bat, ez da oraindik deus erabaki. Herri kolpeorrekin guzti zen gainatu ez euken ba, eh? Ja, txoko aldera duimentu inez du Larrazabale. Partiun zehar, bikote batek atera duen pilota eta beste ateratzen duena oso ezberdinek, eh? Hala behar bakoitze bere pilota ditu, bere, baino oso ezberdinek, batzuk eta beste atera duena, partiu guzti zehar. Larrazabalen sakea, hemendik aurrerakoak, denak bereak izango dira. Bat gutxienez, bost gehienez. Eutsi Tolosa. Larrazabal botez.
Beti hon bardun tokin Xabi Tolosa, eh? Asko jogatzen ari. Bai. Oso, oso sendo, eta pilota ongi mugitzen. Olea luze. Albizu, kontrakantxati. Jaitsi, bikain, bikain, eraman altuna. Kontuz. Atzera Larrazabale gorreman egiten dio. Errebote gozikoa. Eman egiten dio mutiko. Hortik ere. Horpa. Azpiko jarreran. Boleaz goitik. Non haitik ematen dio. Bai, bai. Abiadura ematen mutiko dio. Indartsua da. Zaintsua. Donketan indarra. Eta beso biziak. Bai, eta hor aurren hartu do, bai, egia da, baina pilota berreboten sartzeko handi eman bartzaio, eh? Emezortzi eta hogeita. Ez du animo faltarik, aztea. Eta Xabik ez ditua pilota asko galdu. Hau bigarrena. Emeretzi eta hogeita bat, hortxe dira. Hoi da, hortxe die, eh? Gaur Urdinek galduko balute eta igandean Laso eta Matzek ez jokatuko berriz ere ezkirotzen jokatuko. Gaur Larrazabalek eta Albizu galduko balute eta igandean Eibarren Ezkurdia eta Martijaren kontra Lasok eta Ezkirotzen irabazi ja kanporako lirateke, bueno, eli kanporako ez, play-off edan jokatuko lukete, baina bi partida irabazi beharra izango lukete Urrutiko Etxeak eta Albizu. Alaxe da, bai. Atzera Jon Anderrek. Ongi Larrazabal. Xabi Tolosa. Arro, arro, arruan. Hankak ire laundu dio, Xabi. Albizu eskatu eta astindu. Larrazabal bila. Ez du argi ikusi. Txokoan zorakarri utzi. Zer egin duen jokin altuna. Ikuskarria izan. Ikuskarria. Inorketzuen espero ez. Inorketzuen espero ez. Eta Urdinek ez diote tankerarik ere eman. Ez eman ez. Oartu diren erako altuna sartua zen eta oraingoan bai. Txokoan uzten saiatutako pare bat aukeratan utxegin du. Amezketarrak baina azkeneko hau ikustekoa izan da. Publira jo aurretik ikusiko aldugu. Errepikaturik azken jokaldi hau behira. Hemen Jon Anderrek, bueno, Larrazabal ez da sartu, Jon Anderrek ez dio behar, beste kendu behar bada, baina altunaren erremate hori zoragarria. Hogeita bi eta emeretzi, eten alditxo bat egin, eta protagonistak harrapatuko ditu. Hogeita bi eta emeretzi irabazi dute altuna hirugarrenak eta Tolosak. Sei eta utzi irabazten hasi dira. Gero amabi eta amaika aurretik ziren lehenbiziko etenaldi luzean Larrazabal eta Albizu. Handik aurrera ia gehiago sartzen hasi da altuna. Eta azkenean garaipena gorrientzat. Ea zer dioskun amezketako txapeldunak. Jokin, zoriona garaipenagatik. Eskerri asko, ne. Gaurko bezalako partidetan garrantzitsu izaten da sentsazio honekin eta minik hartu gabe amaitzea. Zer moduz amaitu duzu? Ondo, egia esan ondo, eskutatik ondo. Fisiko kire bai, egia esan azkeneko uretan katarro fuerte xamarrak inabil da alde hortatik pixkat, hoxe, bete ikena naiz, muki askokin da. Baina, bueno, bestela gorputz eta minik gabe eta, bueno, guan, rekuperatzea. Jokin, partidari dagokionez, aixe hasi zarete, segi eta utxe aurretik jarri zarete, baina gerora indarrak orekatu dira. Bai, hasieran saketik enda inditxeu tanto desente, tanto azkarrak, baina gero peloteo luzek ziren da, bueno, saban duke behaiek agintzen zuela, eta bueno, esatean abinakako jokunez, Jon Anderrek eman da, eta Ikerrek bukatu ez, harrapatezen guztio bukatezun,
Darrizko ondi dauke, oso bikote hona ikena idia, baina nik esango nuke guk gure lana gaur oso ondo indeula, sufritu hartzenen sufritu, tanto askanda tokatu zaigu defensa nahitzea, baina bueno, momentu oitan ez dugu opari askoin, eta bueno, aukera auki honen tanto ginditu eta kontentu oso. Jokin nabarmen egin duzu beti gora partidan zehar? Ba, izan detena, behaiek dominatzen ezinen etzan, bat erreisa sartzea, eta askotan igual sartzea, deirutzea izun sartu behazula, baina sartu eta igual zure buru esaltzezu, ez? Olako parti jokatzea ez da erreisa, desango nuke Xabi gaur emeritu ondiko lana indula, atzeko zulutik egin pelota oso zaiek ekarritu, eta konfiantza ondi eman dit, ez? Eta, bueno, oidak eguk, nahiz eta batzutan, txapelketan zer parti gutxi irabazetik oso erres, horrek esan nahi du, horkarik beti hortxe biltzeilago irabazteko, baina bueno, gure ez gauzten erres irabazten da horrek asko baliu. Horrein atxeden hartzeko, datorren jardunaldia, jai? Bueno, bai, jardunaldi jai, baina bueno, dauketik erren azkeneko partido ise, eta bueno, bai, enpresak esan zitenen jokatu nean nun, bai, ez anundu digabe, eta bueno, asten zehar pixkat entrenatu, eta ea, egun hori politxe bizitzen dut. Eskarkar, jaiuki. Leare, herri asko. Martxoaren lauan Donostiako Atano irugarnean izango da Iker Irribarriaren agurreko partida, Irribarria eta Zabaleta, Altuna eta Martijaren aurka izango dira, eta Euskal Telebistak emango du zuzen-zuzenean. Altunak 11 egin eta 5 galdu oso gertu zen Larrazabal datutan. Egindako bat gutxiago. Baina zer nolako distirarekin jokatu duen gaur ere Amurrio Argazteak. Lehenbiziko erdian bereziki anterorenak egin ditu. Sakez Altunak egindako zat bi zenbatu ditugu, beste lau ere utzi ditu eraman gabe Albitsuk, baina ezker orman irtendakoak izan dira haiek eta horiek galdutakoen zerrendan sartu ditugu. Airez lau Altunak, 8 Larrazabalek, Dejadaz bi egin ditu. Jokinek moztuta bi Jokinek, bat Ikerrek, bi paretaz bat Altunak ikustekoa, atzean bat Larrazabalek. Tolosak bi egin eta bi galdu, Albitsuk bi egin eta lau galdu. 513 pilotaka da. 48 minutuko iraupena. Eta puntua Altuna eta Tolosarentzat, eta honek esan nahi du, ba, bueno, oraindik ere Urrutiko Etxeak eta Albitsuk izan ditzakete sailkatzeko aukerak, baina orain erakutsiko dizuegu sailkapena zertan den. Lehendabiziko hau jokaturik, Elordi eta Zabaleta noski aspalditik sailkatuta, Altuna eta Tolosa ere bai. Eta gero, Etxeberria Rezusta, Peña, Mari Ezkurrena, Urrutiko Etxea eta Albitsu eta Laso eta Imatz 6 punturekin, baina Urrutiko Etxeak eta Albitsuk ja jokatu beharreko guztiak jokatuta. Bihar Etxeberriaren lekuan Irribarria Iruñean Rezustarekin, Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka. Hori erabakigarria izan daiteke, baina agian ez, Lasok eta Imatzek igandean Ezkurdia eta Martija izango dituzte aurkari Eibarren, eta ikusi egin behar, baina orain beraien esku ez dago sailkapena. Alaxe da, beraien esku ez dago. Eta bai, iruditzen zaik gaur galduta, ba, bueno, bihar Pello Etxeberriak eta Rezustak edo Peña eta Mari Ezkurrena bietako bate puntu eramanen do, alegia ba, igandeari begira eonen diela pentsatzen dut, eta, bueno, oan diken ikusiko da ze gertatzen den, baina, bueno, pauso egin diran ikuste playoffetan sartzea zela, gero irurta laugarren postunen ezke, jo, areta hobekio, baina, pauso eman adue gutxinez ez daude kanpoan, eta iruditzen zait, espali esartuko, iruta laugarren postu hortan, pena eukiko lukela, nola ez, baina, bueno, beraien eskutan honen da, final erdietara iristea, beraz, ba bueno, alde hortatik enatzen dituzten, kezka ikaragarri ere eukiko duenik. Bueno, bihar irabazten duena, gaurko emaitzarekin, bihar irabazten duena, ja, 7 punturen jabe, da, eta bai. Ja, sailkatuta egongo da, bai. Eta gero, ba, Lasok eta Ezkirotzek irabazi beharra, izango lukete Eibarren, baina, bueno, oraindik ere gauza asko gerta daitezke. Gaurko bigarren partida txapelketakoa, promozio mailako txapelketakoa. Izango da alde batetik liderrak Salaberria eta Oier Etxebarria. Bestetik, ordezko lanetan, gaur ere, Zubizarreta eta Elizegiren ordezko lanetan, Alberdi, Jon Alberdi eta Salaberri bigarrena. Aurrez, Usarte bat. Alberdi eta Salaberri bigarren akorriz. Salaberria eta Etxebarria urdinez.
sailkapenerako inolako eraginik izango ez duen norgehiagoka. Gorriek ordeztuko dituztenak aspaldi geratu ziren sailkatzeko aukerari gabe, Zubizarreta eta Elizegi arazo handiekin ibili dira, biak ere ahazteko txapelketa izan dute. Uste, jokatu gabeko partidak gehiago izango zituztela behar bai, da jokatutakoa bai, bai. Eta jokatu dituztenetan ere kilikolo ibili dira eta bai, gaina pilotari batek izan dezaken gauzi txarrena, eh? Atera berriz gelditu horrek azkenen konfiantzan eragin handi izaten du. Ze pilotari atera eskutako min batekin, atera eta, no, lehenbiziko partio ongi bukatu eskutatik. Bigarrenare ongi, horrek ja beste sendotasun bat ematea izo, do beste konfiantza bat ematea izo. Baina azten baldin maza atera, eskutatik justu, berrize atera, berrize justu, utzi beharra eta bat eta beste, horrek ere urrengo partidureko eragiten dio pilotari. Bai, eta gauza bera edo bertsua esan daiteke, zuloan geratu den beste bikoteaz ere. Erostarbek ere nahikoa lan izan du, eta Egigurenek zer esanik ez. Azken jardunaldian berriz ere ez du jokatuko Egigurenek. Hala da. Eta azkenen, sailkatu daude merezi duenak, eta goi-goien daude merezi duenak. Baino, kirolen eta pilotan suerte biskoat behar do. Olako txapelketetan. Unai Arrizabalaga eta Maria Sánchez. Epaile sakea. Gorri Jon Alberdik. Eta urten Xaber, naiz promozionan maila, naiz maila nagusin ordezko lan asko ikusten aiga, esan nahi dut. Maila nagusin ere pikote guztietan izan du da, ez pilotari hon bat nik uste partiduren bat utzi duena. Ba, dezente izan dira ordezkapenak. Ere bai, elordi gutzizun, Zabaleta. Etxeberria eta Rezustakin ere bai, Altuna eta Tolosakin ere bai, hasieran Altunak. Ezkurdia eta Martija izanen die. Partia gutzi. Ez Martija gutzi zuen. Bai, Martija gutzi zuen, bai. Jakataranguren. Hoitzek? Noski, Jakataranguren dena jokatu dituenak. Ba, baliteke. Bai. Ara, izango dira, bai. Baxe da. Eta, bestek ere, guztek, karren bat utzi du. Laso eta Imaz, haik ere bai, Ander ere. Hasi daua partida. Oier Etxebarria. Sakeari erk irantzun dio eta hurrengo pilotaka da. Zazkiter dizortzian baztertu. Salaberria. Alberdi sartu da. Arruan ozta. Salaberri bigarrena. Leku askori gabe geratu da. Jaso alere. Oztu Salaberria, baina ezker horman sartu gabe. Alberdi. Eraman. Bai. Lehenengo pilota da, baina pilota lasaia da, eh? Bai. Ez da pilota bizia inondik inorare. Salaberri eskuinez. Ongi. Salaberria. Zire, zire.
irekitakoa, eutsi Alberdik. Ogirruen ere, keinua ona. Ez du arrotu, ez du gozatu, Oierrek. Barruan. Lehenengo tanto gorra, eh? Oso. Berroita, amasei pilotaka da. Hau bai pilotaka da ona ezkerrera, ongi atera do. Erremate bukatzeratu. Erremate bukatzeko ere gorde barra dau pilota, bai, izkutatu barra dau. Eta abia zaitez ba. Eta hau gainera korriek ateratakoa da. Abia zaitez ba pilota honekin. Hoi Arratxeberria eta Salaberria. Zenbat denboran ari beharra dagoen. Txaparen gain gainean izan da ozta Alberdirena. Gora joan zaio Oierri. Beno, balenda biziko tantuan. Hirurogeita hamazazpi pilotaka da. Bai, elkarri begira. Hauek elkarrekin txapeldun izan ari dira. Promozio baina. Bai. Alberdi eta Salaberri bigarrena. Logroñon Adarraga pilotalekuan jokatu zuten finala. Batez ere txapelketa bukaera izan duzuen dotorea, eh? Bai. Jokun behitik gora intzuen eta elkarri farre egiten zioten, eh? Oain bueltan heldu ziela lehi. Demo adezente hon barrak izanen hemen kantxan. Larri bili. Larri bili. Larri bili. Larri bili. Itxura hori du partidak. Ez izuk lehen aipatu duzuna, Salaberria eta Etxebarria, bikote latza da, maila hontan. Eta bere gora beratxoa izan duzunen, batez ere Oier Etxebarria bere gora beratxoa izan duzunen, ere izan duzunen bizpairu partidu hor, esango nuke bere mailatik pixka bat berago, eta alare, ate intzikuen aurrea partidu. Irabaz intzikuen, horrek esan nahi do, irabaz taia amorratu biela. Eraman, Salaberri. Erra. Zein enongi. Bana. Baita zuzenen saskire. Bez, ez? Berdin egin? Pilota berbera egin segitzea ere baki dute. Pilota gada oso nahi zan du da, eh? Oier Etxebarriana. Arro, arro. Bere eskolakoa. Frontisaren altuera aprobetxatu, eskun ongi sartu. Frontxe aprobetxatu eta ezker pareta aldea sartu. Gora! Bi eta bat. Pilota korriek ateratakoa da. Eta burdinak esan dute lan egiteko pilota guk hau. Horretara seiturri egitu lanera. Ez ziagu beldurrik lanari. Eta ez diote ez beldurrondirik. Eta hemen goien jotzen duen ze soinu ateatzen duen, eh? Horrezta koltsoia, horrezta gizer den bino. Ez du zalantzarik usta. Ez, susto ataena ematen do. Ondia zen hor. Ez du arrotu Salaberrik. Alberdiren ezkerra irea luze. Jaso. Buen nahi hortarra. Ongi Oier. Ongi bai. Garra. Zer ongi bihurritu duen. Hiru eta bat.
Bai, baina Oier Etxebarria ezkerparetan pilota gehi osartzen nahi da. Eta ondorioz, Salaberria ere errematerako aukera gehi otortzen nahi zaio. Hemen bi pilota segida nahi zandu dio Oierrenak. Zortziterik behatzi inguru horta ezkerparetan hiltzea. Etorri eta eraman azunariaren zako beha zen hori. Eta hundi jarri Salaberri, gainera etorri zaio. Etxebarria. Alberdi. Eixeago egiteko dio da zuen. Soanke geldiri jodo. Txaparen gain gainean. Zabalera, Salaberriak. Kota manoa atzera. Eutsi erruen. Gantxoa. Kontraera soan Alberdi. Goleaz, jaso erdi osarra. Txokoan zuzenean arase joan da Alberdi. Ormabikoa luze-luze, eraman Etxebarria. Goiti berako bolea. Jaso, eta efektu pixka bat eman. Eraman Alberdi. Tanto oso gorra berezik igorrien zaten. Bosgarren tantoa eta jada 140 markilotak da. Eta ongi jokako gantzoa. Azpeitiarraren hau. 143 ere bai jada. Eta oraindik 2-3. Oso gantxo ona bai, bizi, Oso azkarratera zaio. Eta hemen ez da gizar baita raro. Indo Salaberriek abitxu da, bino gelditxu bezala. Inda edo hemen ikusiko da. Edo berandu abitxu da, ez du ikusi edo... Edo ez da gitz, Zabalera zijoara pentsatu duen eta... Bai, makon bat. Gelditu eginda, eta gero hori xe falta. Eta... Ane Murua mendiarazen gana jo behar dugu, Jonander Albitxu, gaurko partida nagusiko protagonistetako bat, ondoan dueta. Jonander, 28-19 emaitzarekin, orain datorren jardunaldi honetan emaitzen zain, egon beharko zarete? Bai, nionek ez dola kalkula hondik, baina uste nahiko kontran dazkula, ez? Pena, hortxe eukideu partide, hasiera nioal ez gara partidun batean da hasi, gero buelta maten jakin dugu, burruka hain dugu bukara arte, baina hor biru tanto balta izan zizkiu, eta pena. Kosta egiten zitzaizu pixka bat pilota jartzen, ez da? Bai, frontoi erresar ez da, ez, hor bote hartzen zomatzetan, bestetan gelditu, nik uste peloton da nakio nezela, nio restotan gaizki, ez, hasieratik konfiantze gabe, enekin nun jarri, hankagetan gotzen ikun resto guztik, eta hor bosei sake eaman barreko zinak ez dut eman, da nik uste hor txe akoskatea deula, ez, hori ez da parte nik uste guztua haitu gala, bai ikerda baini nik uste parte honain deula, baina pena. Mikel Urrutiko etxea, urrengo asterako presto omen dago. Bai, esan ditatzore entrenatzen nahi duzela eta guzta buka duzela, eta bueno, apozik ez, behakin berriz jokatzeko, partidu importantea duzko aurretik, eta bueno, gure maila ematen deun, nik uste txabelketan bueno, burruka itxen nahi txugela, baina bi partidu zaila duzko, baina bueno, gure itxen badu nik uste eta gure gutxugela, eta ber aurre itxen deun. Eskerrik asko, Jonander, zorte hon. Ba, eskerrik asko. Jonander Albitxu. Eta, berak aitortu du. Eraman beharreko sake sorta bat utzi dut, eraman gabe. Eta horregatik zenbatu ditu guk ere. Bi bakarrik egindakotzat. Eta lau galdutakotzat. Sei izan dira erantzunik gabe geratutako sakeak.
eta garaipenak ies egin die, eta horrek esan nahi du berdinketa irukoitzik izatekotan 6 punturekin beharko lukeela. Ja ezinezkoa da hiru bikotek 7 puntu biltzea. Atzera Salaberriak. Ongi Oier. Eskuinez jotzeko moduan da. Gorrik nik uste beste pilota bat atera duela, baina oso antzekoa da. Bai, ez da alde hundirik. Ez. Atzera Salaberriak. Eutsi Salaberrik, kentzerik ez ordea. Gantxo ona, Jaso Alberdi, ongi joan da. Oso, oso gorda, da. Ez. Eta ez dueltzerik izan Rubenek. Lau eta iru oso ongi Salaberria. Lehen da bizi zabalean asko behartu du Alberdi, eta gero hor pila joateak asko balio zuen aldeko egoera baliatzeko. Egira. Zema balio zen duen aurrera pauso egin matiek, eh? Atzera egin ez omalu, ia defentsara pasatu beharko zuen. Baixe da. Bebetik jasotzen saiatu behar, eta aurrera egin duenean, dena alde, eta oso ongi. Ba, Salaberriak galdutakorik ez du, eta hau egindako hirugarrena izan du. Asko jokatzen ari da, gaur ere. Sei pilotaka da falta, 200erako. Ezker horma gehiagirekin. Eta kanpora. Baina uste nabarmen hortara joan dela ezker pareta iota bono aireko aukerak entzeko. Salaberriari, baino. Ez du bat ere egoki egin. Eta guere, noski, galdutako den zerrendan. Sartu beharrekoa. Bost eta iru. Ezkerrez, eraman. Oier Etxebarria. Arrotu, luzatu, 9 terdira. Jokoa. Jokaldi ona. Ongi Alberdi defentsan. Salaberri. Lekuri gabe. Bai. Eta ezin jaso. Eta eskuina berez nervio geixiagokoa du Salaberrik, Etxebarriak baino, baina bizkaitarra nagusitzen nahi da. Bai, bizkaitarra nagusitzen nahi da, batez ere nahi dituz frontisa hobekiago aprobetsatzen nahi da, oainko pilotak hau ere ona izan du da, zen norabide zera man, jota horrek. Gehienetan bezala. Bai, eta Salaberri, bai, azken boladan eskuin oso bizie dauke, baino egie da, horri izan dukio, partiu pare bat ikusi dazkio, bizi mutu duna pilota eta errexatea zaiuna eskutik. Baina egie da, eskuinek, bere eskuinek funtzionatzea behar dula, eta pixka bat gozaka izdabil esku horrekin, aspalditxoan. Ez dakit, tako geixiokin dabilen, edo arazoren bat izan dudun eskuinekin, eta guztiz bera nahi bezala ezin errekuperatuz dabilen, edo bendur pixko bat egin dabilen, edo gauza asko izan ditezke. Baina, adibidez, lehen urteko txapelketan zen, gero udanetare bai, jose ginen eskuinetik eta bizi ateatzen zitziola pilota, baina azken boladatxoan, esan bezala, partiu pare bat kenduta, zaio azkar ateratzen eskutik, eta emaitza aldetik ere, zaizkio gauzek berak nahi bezala ateratzen nahi.
orain tantoak laburra odoaz. Eta biderrak piskanaka, piskanaka nagusitzen. Eta hori bado, bikote honek, Salaberriak eta Oierretxebarriak. Tanto luzea dela eta partidu gorra dela, bueno, pres gaude. Pazientzia herriko du eta venga, segi eta segi lanen. Eta gero, aurkari pixka bat jesten badie edo partidu pixko bat ateratzen badie edo zentratzen badie, dida baten hiru lau tanto egiten ditu edo dienak. Eta tartetxo irikitzen du. Oain ere, hoxe egin du. Berak beti oso sartu partidu. Goleaz, Fuenmaior tarra. Keinua ona. Alberdi. Erki hoi. Oieretak ezkerrea. Jokoa nozko garbi utzia. Atzera goizuetarrak. Erki. Bizi zazpira. Salaberri. Ongi. Bederatzira. Jaso Oierrek. Alberdi ordu aukera. Ez da ongi jarri erori eginda. Ruben, orain bizkarra erakusten Etxebarriari. Bai. Du pilota cada on, eh? Erdi, erdira. Erditik Salaberria. Vamos. Erasora pasatu da. Nafarra gantsoa hor da Alberdi. Erki oien. Arnasa luzeko pilotaria da. Salaberria. Erra. Horra, aukera bat etorri zaio. Ui da. Eta abia durarekin ederki dekiteko. Bederatzi eta iru etenaldia eskatu du Alberdik. Berriz ere tantoak gortu indira. 273 pilotakadaren ondoren. 9-3 urdinak aurretik.
Untista berriak. Neguko lehiaketa Izasemeetan amaitu da gaitzeko arrakastarekin. Eta emakumeena hasiko da heldu den asteleen gauean. Durangoko Ezkurdi pilotaleku berrituan. Sakea luze-luze. Salaberria. Eraman Salaberri. Gantxoa. Berki. Beaz. Gatu gintzaio pilotoa. Amarreta iru. Aurretik Salaberria eta Etxebarria Iruna joan dira. Orain zazpitanto segidan egin dituzte. Eta partida nagusiko irabazleetako bat partida amaitu berritan harrapatu dugu. Jokin Altuna atzelaria du orain ondoan Ane Muruamendiarazek, Xabi Tolosa. Irribartxu dago, beraz, gustora egongo da, ez da, Xabi, gustora egindako partidarekin. Bai, gau, bai, egia esan gustoan, nik uste ba, partiu txukuna indela, hogeita beha iritsi geha, eta hogeita beha iritsi dago, ba, betire etxea guelta azkarra baita. Sendo jokatu duzu, eta alboan Jonanderra albizu izan da, ez da, lan arreza? Bai, bai, gaina nik uste Jonanderreke bai asko eman diola, eta bueno, atzeko koarrotatik eta lan txukuna indetela, aurren eukieten hende bai nik uste ondo gozatu etela, eta bueno, Jokin Altunare bai oso ondo bilia ez nibakarrikan, tanto izugarri honak inditu, eta nik uste ba, biok ba, maia txukuna eman da behintzat, ba, pozik egoteko mongo dela. Ligaizkari begira garrantzitsua zen gaur, sentsazio honekin amaitzen. Bai, bai, gainea lengo astelenen Tolosan jauterietan ba, galtzea tokatu zitzaigun, eta gutzako ba, garrantzitsua zen ba, berriz partida bat irabazi, eta irabaztean sentsazioiek eukitzea, ba, hemendik bi asteako semifinaletako ligaizkako ligaizke behi da, eta alaxe izan da, eta bueno, baina bi aste dauzkeu ba, tope preparatuta eguneko unen iristeko zita garrantzitsu horta, eta alaxe izatean. Eskerrik asko, Xabi. Bale, eskerrik asko, ane. Lan erra egiten ari da Xabi Tolosa, ia zeman zioten lehen da biziko aukera, eta Ezkurdiarekin playoffetan sartzea lortu zuen, aurrerako urratxik egiterik ez baina, eta aurten beste aurrelari handi batekin, Jokin Altunarekin, nik uste, oraindik ere lan hobea egiten ari da. Bai, ala iruditzen zait. Beti iruditzen zait, bueno, hau nire eritzi pertsonala da, nahi izan, handi eukitu du beti atzelari honen gan batez ere, ba, bueno, ixe, beti bere lana ongi kendulako, gero ja, ba, bueno, dena dakiu beste atzelari batzu bat dela, ikaragarri ematen dionak, partidu eta usteko gaitasune daukenak, Xabi ez da, oitako izanen. Baina beste gozba asko behar due, hor goi mailan eukeko eta oi baditxo. Eta bai, dutzen zain lehen gurten lan hona intzula, baina urten oan diken hobea iken nahi dela. Eta bueno, Altuna eta Tolosa da, eta lehen gona ipatzen ginen, Altuna da. Berak, erabakitzen ditu partiu ginen, nahi dutzen zait Altunantzak hori, Xabi Tolosa jokatzen nahi den bezala jokatzea oso garrantzitsu dela. Azken finen, bikotari horreka ematen diona, bera da, bere lana oso ongiten nahi da, Jokin Altunak ere konfiantza hori eukiko do. Eta, bueno, berak berea onginen do, eta ni nire tokinengo naiz, eta nire tokin pilota dotenen, ba, bueno, alde batea do, beste erabakitzen saiatuko naiz. Ez do, bere tokitik atera beharrik alegie. Bere tokiko lana oso ongiten nahi delako, Xabi Tolosa. Eta osotasunen hartu da, txapelketa bikaina egiten nahi da, Xabi. Eta gaur ere, aipatu dugu, oso material mota desberdinekoa zegoela, batzuetatik besteetara alde handia zegoela, baina denekin moldatu da. Bai, bai, denekin moldatu da, bai. Eta asko bultzatzen duen erikote baten kontra. Amaika eta lau aurretik hemen, Salaberria eta Etxebarria. Ikerren sakea.
Azerren matea, tea du. Oso zaile, eh? Olaikia. Teknikoki aparta. Teknikoki goimailakoa baita mutiko. Bai, bai, bai. Begira. Sake atera. Ezkerrez, erantzun behar. Sala berrik eta behexamarretik ere erki bihurritutakoa izan da. Amabi eta lau, irureun eta hogeita zazki bilotaka da, asko dira. Amasei tantoan joak izateko, baina gehiago jokatzen ari dira eta oso ongi bideratua dute gaur jokoan den puntua ere. Iragarkietara goaz. Amabi eta lau, Salaberria eta Etxebarri aurretik. Goizu eta raren sakea. Lau terdian jagia. Luze, ezker hor barantz. Eraman Salaberri. Oso pilotaka dauna hau, ezkerrera. Ere bado gatza. Oso gitzi. Alberdi, txokoan luze. Bai, errazen, eh? Bai. Hormabikoa, horda, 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 Iker, eutxi. Ba, aztertutako pilota, jaso. Alberdi, noraino ion, zabalera nahi izan du. Berriz ere bai. Oso era sokor jokatu tanto honetan azpeitiarrak. Ezin du asmatu, Alberdik. Lehenengo erdi luze hontan bihurritzeko garaien ta pixka bat kostatzen nahi zaio, bai. Aida saiatzen, beti bezala errutitik etare bai sartzen. Launduia nasten dun, baino anguloak ezin ditu hartu gaurkoan. Alde handia dago aurrelarien datuetan. Alberdik hiru egin eta hiru galdu. Salaberriak sei egin eta Alerik galdu ez. Eta atzelarien datuetan ere dagoen aldea Bizkaitarraren aldekoa da. Salaberrik egindakorik ez galdutakoak hiru, Etxebarriak bat egin du galdutako bakarra. Alberdi. Kontra erasoan, ongi. Eskuinka da ederra berriz ere igorreztarrak. Ez dio abia durarik bat ere eman, ezin behartu. Tokora. Aguna. Eta baztertu intzaio Salaberriari. Beno, ba. Tantoa gorri bost eta amairu aurrera ane. Iker Larrazabal daukagu aldamenean, Iker 22 eta 19 galdu egin duzu, baina hortxe izan duzu partida. Bai, bueno, pena, ez? Nik uste igual partidon egin dugula biok, albizu lagundu ditazko, baina bueno, igual pena ez puntua hartzea. Tanto ederrak ere sinatu dituzu? Bai, nik uste dut partidon egin dut, teuneko una eman dut, baina bueno, ezin da izan da irabazi, baina bueno. Eki dute altuna horrean eta saia da tanto asko egitea. Aste honetan esan diguzu ametsa zela altunaren aurka jokatzea. Zer sentitu duzu gaur kantxan? Bueno, urduritasuna, ezta. Jolastea igual honetariko baten kontra ba, saia da. Eta bueno, nik uste dut ondo egin dudala eta posik. Hiru jardunalditan jokatu duzu, Iker, datorrenean esan digu urrutiko etxeak bueltan izango dela. Ze balorazio egiten duzu? Ba, bueno, nik uste dut ondo jolastu dudala hiru partiduak, eguneko una eman du, eta bueno, eta orain nire burua dago promozio maian, eta eber zer egiten dugun. Eskerrik asko, Iker. Zuri. Orain promozio maian zentratu behar, bai? Orain dik profesionaletan ez du txapelik Larrazabalek, eta urten ezkirotzekin jarri dute berriz ere, bikote haundia da.
lehen mailan ere lan egiten ari dira, pentsa. Eta ea ze postutan amaitzen duten lehen fase luze hau, bigarren postua eskuratzen baldin badute urtezkoen bitartez, ba arnasaldi ederra hartzeko moduan izango dira. Eta bestela berriz, ba playoffa jokatu behar, partida bakar batera. Bai. Ja final laurdenetako kanporak eta balitz bezala, eta hor irabazizkero, gero ja final erdiak. Baina favoritoetan inolako zalantzarik gabe, Larrazabaleta bai, Ezkiroz. Bai, txapelketa hasi aurretik ere hala zeuden, favorituen artean. Eta bai, ordezkapen lanak inbar izan du ditue, maila nagusin, eta bereien galerarak izan du da hori, bereien okerrerak izan du da, oso ongi sailkatuta zeuden txapelketan, eta bai, baina egia esan lehenengo biletan sailkatzeko gauzak zail dituzte. Baina, bai, hauen helburua, eta leheno, Gorostizarire entzun diu, momentu hontan, helburu erreala, hori behar du ez, promozio mailan hor goi-goian egotea, eta gero goien aukerak etortzen baldin badie, aprobetxatzen saiatu. Bera eta Ezkiroz. Bigarren postu horretarako Bakaikoa eta Morga Etxebarria dituzte aurkari. Bakaikoak eta Morga Etxebarriak bihar jokatuko dute Valladoliden, Iskarren, Zabala eta Gaskueren aurka. Eta Larrazabal eta Ezkirotzen ordezkoek, Artolak eta Salaberri bigarrenak, berriz ere ordezko lanetan Salaberri, igandean jokatuko dute Esposito eta Bikuñaren aurka. Eta Esposito jokatzeko moduan ote da ba, aspalditxoko partez. Aia, denbora dezente egin du arkere, eh? Bai, denbora dezente egin du, bai. Bai, guantxe izan enti hilabete pare bat, eh? Nin hartu zula. Hor non bait, hor non bait. Bai, arkere pentsatzen du playoff aurretik etare partidu itxoren bat jokatu inai, ongi baldin badau, tale, honen danoski. Ez uzenen playoffetako partidu jokatu beharra izan. Eta hemen partidu dago kionez, guain, harritzekoa eta albistea da. Bikote urdinek hiru jarraian galdu ditu, Ola misterio hori indirik etzuen pilotak galdu ditu, Hor Alberdik, tanto bikain bat, induna, gero hiru pilotak galdu ditu, behartuk etzienak urdinek, eta... Eta, beste, remate hon bat, oain? Ep, kontuz, iker. Ez kolpea do nik uste, Oan momentuko zea izanen do, baino. Ez dut uste ondori horik izango duenik, baina... Ez koltsoi ere bai baita hor. Kolpea hartu duenaz. Aldakatu. Bai. Hor joan da laster katikian Iñigo Simón. Seguro. Kolpea bai. Hemen txe ikusiko dugu. Arrastaka joan da. Eta meira. Kolpea haundia, eh? Haundia horre lehendabiziko eskaila maila horren ertzarekin. Haze jauzia egin duen, gainera. Eskerrak koltsoi babestu edo, gainekoan. Bigungarria badu, babesa badu, baina nola nahi ere kolpea haundia hartu du. Haze hegaldia egin duen. Ikara eragiteko modukoa. Eta aldea asko modu dituzte. Eta partidan sartu dira eta argi. Ez du bat ere gozatu. Alberdi. Irriste eginda ere Jaso. Zabalera Alberdik.
Berriz ere bere burua lurrera bota du, Ikerre. Bai, eta berriz ere irristindo, azkeneko bitan. Eta guain ze hiru erremate onatea ditun Alberdik, Nahiko jarraien, le batxokoan, beste bazabalen, eta guain ere anguluak ongi hartuz botera, deja dainez, bino eskuineko arrastoan ondoan. Eta aukira, etorri dira lankideok bal, daukako beste deten aldirik egin beharrik. Emezortziko azgain. Eseri egin behitira, ez. Emezortziko etenaldira arte ez daukagu beste etenik egin beharrik, eutxi egingo dugu beraz. Hemen Salaberria eta Etxebarria aurkira etorri dira. Izan ere, pentsa, amairu eta lau aurretik joan dira. Eta orain zazpitan tok jarraian. Barka, Xavier. Alberdik eta Salaberrik. Aurreran, Ros Martinez daukagu, kultur zinegotzia, Zaiako kultura zinegotzia. Ros, Gabon. Kaixo, Gabon. Urtero bizpairu itzordu izaten ditugu beti hemen guk zaian. Bai, bai da gustora. Gainea, urri aldera jaietan edo ekarten dugu partidoet. Da bueno, inoetxaian binakakoa beste bat da gustora. Irurun eta berrogeita mabi sarrera saldu dira. Ostiral gaurago ez zago batera gaizki ez da? Bai, primeran. Egia esan da ikusi da mugimendua. Jendean eukoste eta posiko gondala partidu polita izan dalako. Da orduan, pues ederto, urrengoa ekartzeko zain. Aurrak ere ikusitugu hemen palaz eta eskuzera jokatzen da, ez da? Bai, badago eskola. Palan eta eskupilotan gitxu gara bera, hogeita mabost, ume inguru edo. Da bueno, hor lanien, ia ateatzen dan, ume gehiago ateatzen dien. Rosu zeu pilota zale altzara? Gustatzen jat, bai, disfrutatzen dut, bai. Ba, segi dezagun hemen zaian pilota itzorduak jartzen, eskerrik asko. Mi esker zuei, bai. Hala, Gabon. Ez dute utxik egiten. Pilotaleku ederra da. Zaiako hau. Eta giro polita sortu da gaur, bai. Bueno, etenaldiaren ondoren. Salaberria, erasoan, Jaso Alberdik, bolea, eraman, Ruben. Oier! Salaberri bigarrena. Xarrak, ongi moztua, Jaso Alberdik. Txokoan, goiti berako gantzoa eraman eta behartu. Bai. Ongi horra zaiti erra. Zinen ongi, Itxaron eta Jaso duen. Bai, buen partido aldatu indare bai, markagailu ere bai, eta gorri pixko bat piztuta daude, ere bai. Nahi dut azkenen, bueno, erraz galtzen zuazenen, eta irterarik ikusten ez diozonen ere. Batzutan hori pixka galdu iten da, baina ez ez, oso sartuk ikusten die. Amarretik, Jaso Hierrek, Alberdi. Eutxi Etxebarriak oso behan hartu du, baina gaizto jarri. Amalau eta amaika. Beno, ba, zazpitanto segidan egin dituzte, zortzi garrinik ez. Eta saskira doa Oier ez Iker Salaberria. Eta bai, igandean Esposito itzuli egingo da. Hilabetera ez da iritsi etena, baina hilabete terdi bai. Asperen webgunean ere Esposito
ageri da iganderako programaturik. Orain urrengo partida Donostian jokatu zuen eta irabazi egin zuten gainera eskuzarekin, ez? Bai, eskuzarekin, Agirre eta Iztuetaren kontra 22-18, baina partida jokatzen ari zela han egin zituen keinu batzuk eta kexatu zen eta amaitu zuen, baina aragieten bat bazen hor eta zuntzaustura bat eta erresonantziaren bat edo egin zioten eta ikusi zuten zenbait asteko atsedena beharko zuela, berak ikusten oso patxada hundiarekin hartu dituela gauzak lehenbiziko momentutik eta asko balio du horrek ere. Ezkerka da ona. Jaso. Ongi oier. Ojore utzitako. Ama bosteta maika. Pilotare berria da, nik uste Urdinak atera duena, egin tanto egin duten ezkeroztik. Eta hoi erretxe berria pilota oso ongi gozatzen ari da, eta nora bide ona ematen gainea. Eta azkeneko bi errematek txokoan, sala berriak. Luze, luze. Sake ona. Amarretik jaso. Azu erantzun, eh? Ez du bat ere gozatu. Eraman Rubenek. Keinu. Zera, Etxebarria. Oso aurrera joan da. Eta etzen erabat gozatutako eskuan behar bezala sartutako pilota izango. Baina abiaturarekin egindako jokaldia. Eta berriz ere alde polita. Alde polite bai. Ez, ala, ematen zuen, etzela, gozatu ebin iruditzu zait, bintartera nahi tein dula, abiadurak. Baliteke, baliteke. Hor, bai, jakinik Salaberri hemen oso atzen zegoela, tak indarrakin hor, bai. Txokaldera duze. Eta errazeki esan duen dik, baina errepikapen hau ikusita, hor bai. Eskuburturra egin eta ikusten da, bintartera nahi zuera. Teknikoki, sekulako maila du mutikoan. Gainera, etorri zaiola idutu zait. Hor kanpo galdera, oain, barrun balitze, lan zailek eukiko zituen hori Etxebarriak, eh? Efektoak inzi joan gainea, nien ikusten da, gainea, etorri zaio nahi bino gainerago. Hemen gaurko partida honetan egungo promozioko lau txapeldunetatik hiru ari dira jokatzen. Lauterdiko txapelduna Salaberria, buruzburuko txapelduna Alberdi eta Pinakako atzelari txapelduna Oier Etxebarri. Iaz Zabalarekin irabazi da. Hasi da bai. Ah!
Ordirekin irabazi zuen beste bat, Oierrek. Eta Zarata hundirik atera gabe, jokatu egiten du. Jokatu egiten du, askotan iristen du itabira. Urtea bere osotasunen hartuta, amabila betek hartuta, partiu gehienak irabazi. Gutxi eman aurkariri, berak bere lanaia beti ongi. Eta lehen esan, ez da beste batzuk bezin ikusgarri, promozio mailan ere, nahi baldin badozo. Baina goz bada ikusgarri izatea, eta beste da kalitatea eukitzea. Eta bi, askotan biek eskutik doaz. Nola ez, baino gauzeko oso ongi egiten ditu, askotan iristen daita bide. So, Juan Alberdi. Eraman Salaberriak. Ormabikoa ezkerrez, hori ere jaso eta pasa. Gauzak praktiko egiten ditu. Ja, goizu eta rak. Eta Oierrek ere bai, eta hauei irabaz egin behar zaie, hauei irabazteko luzaroan ari beharra dago ongi. Bosteun eta hogeita sei pilotakada dagoeneko. Eta partiu gehienak ala, tetzikio, pilotakada asko jota. Alberdi. Ormabiko Salaberriak iritsi eta jaso Jonek. Zulo hundia zegoen, baina atzera jodu. Sokora. Hor dira biak. Eta gorputzaren inertzia baliatuz. Ormabikoa jotzen saiatu da. Aurretik zeukan antantoa eginda. Alberdi Zabalean hainbeste behartu duen hartan. Aitzin oso-osoa beretza zuen. Baina atzera jodu. Han ez du esmatu. On, amabi eta amazazpi. Da fintxalan ona erakutsi du egorrik, eh? Hala eta guztiz, Salaberriak bi galdutako besterik ez. Eginak berriz, bederatzi. Eta jakiteko alitzateke, batez besteko zenbat pilotaka da jotzen dituzten, edo jo ote dituzten aurtengo txapelketan liderrak. Bai. Hauek asko, eta bigarren postun sailkatu dauden bigotea, Bakeiko eta Morgatxe berriak ere asko, bai, eh? Aiek ere bai. Eutxi, Oierrek. Alberdi, iguze bien tartera jona izan du. Eta gala ona Herrio Xarrak. Alberdi, txokora. Eta ezker horban sartu zaio Salaberriari. Amairo eta mazazpi. Eta ez dute, ez? Amore emateko asmorik gorriek. Askotan nahi gabere erraza da. Bai. Joaten ustea ikusten dute, balakite partida iraultzeko lan asko egin beharko dutela. Baina, alere, horretarako daude, lanerako daude gorriak ere. Eta aipatzekoa da. Ez da izan du, bueno, kantxen jarri eta abertze gertatzen denez, ez pilotari segi indioa, lanen bida guain ere zesakea. Borroka indun, borrokatu du tanto bakoitze eta bida, oantia iru tanto eta daude.
amalau eta amazazpi. Lehen bira jartzea lortu dute. Amairu eta lau atzetik joan ondoren amaika eta amairu gerturatu dira. Ea orain. Are gehiago gerturatzerik izaten duten. Gantxo Alberdi. Ezkerra girea luze. Kontraera soan. Salaberria. Oier. Ezkerra girea oso bizi. Bai. Bederatzi terditik bizkaitarra. Gozatu Alberdik. Arras. Ongi aurreratu eta bizi irekitako. Hemezortzi eta hamalau. Bosteun eta laurogei pilotaka da. Alde ederra da. Baina ez dute oraindik bururik makurtu. Baikoko pilotariek hortzak estutu eta aurkariak estutzen ere saiatuko dira berriz. Azken utxarteragoaz. Favoritoak lautanto zaurretik, partida oso aitzineratua delarik. Hemezortzi eta hamalau. Iker Salaberriak aterako usakea. Eta sartu. Hormabikoa. Ba. Erki moztua. Eta golpe hartu du hor, eh? Saietxin guru hortan. Utxarra izaten diola. Beso altxatutazun gaine jotzeko garaien hor gero. Kenduk ez dut babesa besoa. Baina, ez dut dut uste. Beme, bi pareta ona zen ba, eh? Angulo ongi hartu da baino, ongi iritsi da ta... eta bizi. Bai. Da, bai. Eso, altxatu behar pilota jotzeko eta saietxakin tapa eta kontra. Hain beste lesionatu izan dira, txapnuk eta honetan bi mailetan ere, bai. Eta ikara ematen du. Baina ez du ez da. Gaurretik Salaberriak hartu du. Jote latza. Aldaka batean. Latza. Biat, seguro esko sinale izanen du. Izanen du, bai. Baina biak arazori gabe. Kantxan eta lan asko egiten. Keinua ona. Atzera hoi errek ez du askorik atzera du. Denbora emango dio Alberdiri. Salaberriak begiratu du. Nonago. Atzera aurreratu eta ezkerra ire zeutsi azpeiti errek. Bakoitza bere lekuan.
Etxebarria. Bikain bizkaitarra. Abiadura hundirik gabe, baina goiko losak bilatu eta ezker hor manintzera. Hogei eta amalau. Bide, hemen ez zuzen zuzen, nola jaten den pilota eskunt, zinu besartu, eta tak, pote arroa gainea. Oz botzean, Jaso Alberdi, zaila eramandu. Alaberri, ezkerraz jo behar. Eta azkenean Etxebarriak beragaldu du. Eskuinez jokzerik ez du izan, Salaberrik aurkariak ezpeitio lekurik utzi eskuinez jartzeko, eta gero etzen galtzekoa, baina gira hemen ikusiko dugu. Galdu egin du ba. Ama bost eta hogei. 600 eta hogeita amaika pilota gara. Alberdi. Tokoan. Zein ederki altxatu duen. Iota gada ona. Salaberriak lagundu dio atzelariari. Ika joia. Euskerrera. Hori ere Jaso. Betik txapara! Erortzen ari zera jodu, sartu beharrekoa zuen. Goizuetarrak galdu duen, laugarrena izan da. Eta gorrik segitzen du, eh? Bai. Ez dute etxitzen. Ez, ez. Alberdi. Eutsi Salaberri. Azte gantzua, zora garria goitik bera. Abiadura undiarekin. Alberdiren eta Salaberriaren datuetan ez dago aldea undirik.
Alberdik 9 egindako ditu honekin, galduak 3. Alegia eginak 6 gehiago galduak baino. Salaberriaren kasuan aldeko bat gehiago. 11 egin eta 4 galdu. Atzelarienetan Salaberrik eginik ez eta galduak 4. Etxebarriak 2 egindako ditu, 3 galdutako. Alberdiren sakea. Baina kanpora, ez eramaterik ere ez gainera. Aurreko ermara ez da iritsi. Ezker orman erki sartutako hau ere, 21 eta 17. Eta emanaldia amaitu aurretik, gora zi nahi dizuet, bihar non izango garen eta zer eskainiko dizuegun. Arratsalde polita izango dugu bihar ere. Labre pilotalekoan izango gara. Eta txapelketako bi partida emango ditugu. Alde batetik Agirre eta Iztueta, Dario eta Erostarberen aurka promozio mailan. Eta ondoren Irribarria profesionaletan jokatuko duen azken aurreko partidan Rezustarekin Peña eta Mari Ezkurrenaren kontra irabazten duena hirugarren edo laugarren sailkatuko da eta playoffetan partida bakarra irabaztea aski luke finalerdietarako. Biharko puntuak asko balioko du. Eta ikusteko partida, Abel. Bai, ikusteko partida izanen da arrazoie askoren gatik eta lehenizikoa Iker Irribarrien gatik. Iker Irribarriak Labriten jokatuko duen azken orgeiaoka izango da. Eta haren ondoren, ja martxoaren lauko agurreko partida bakarri geratuko zaio. Eta gero, bibikote bikain, jokoan bibikote altsu eta jokoan asko delarik. Ederra bolea eta horre etxian Uxe okausi okaldia egitera joan da Salaberri, baina etzei onai bezala irten 22 eta 17 eta gaur ere 700 pilotakagatik gora. Partio oso gorra, 700 eta 2 pilotakada. Lehen da biziko tantotik ja ikusi dugu. Gaurkoa ere bai luzea izango duk, eta bai, alaxe izan da. Bai, eta etortzen zitzaizkien gainera, edo ondora behintzat, gorrik, baino gero berrizea abantailatxoa, berrizka. Iruna joan dira, gero amairu eta lau, bitantora etorri dira, berriz ere alde egin diete, 17 eta 11, berriz ere aldeak murriztu dituzte, baina azkenean gehien merezi izan duena iritsi da 22. 22 eta 17, liderrentzat beste puntu bat eta azken lehen fasea jokatu duten, Abel. Borobile, ezin hobe jokatu du eta ikusten da aurreko txapelketa bat ere elkarrekin jokatu edue, egia da finalerditan, gauzak ez zaizkiela ongi atera, baina sailkapen ligaxkan partiduia denak edo denak irabazi zituen, ez dakit, eta kasu hontan aurtengo txapelketan ere erakusten nahi die biek ala biek ere bakoitza bere tokin irabazta jamorratu die eta bikote bezala hau irabazteko lan asko inbar da eta oso zaila da bere irabaztea. Aldiz berak iristen di askotan oita beire. Alberdik 10 egin eta 3 galdu, Salaberriak 12 egin eta 4 galdu azkenean. Sakez egindako bat Alberdik, Airez 5 Azpeitiarrak, 11 Goizuetarrak, asko. Dejadaz 2 Alberdik, Moztuta bat Salaberriak,
iparetaz bat, Jonek. Salaberrik egindakorik ez, lau galdutako, Etxebarriak hiru egin eta hiru galdu. 702 pilotaka da. Ordu bete eta 7 minutuan joa gainera. Denbora horretarako pilotaka da asko dira. Garaipena urdinentzat eta Ane Murua Mendiarazek norrote du ondoan. Oier Etxebarria daukat aldamenean, Xavier. Oier, zuei irabazteko partida gogorrak jokatu behar dira, gaurkoak ederez 702 pilotaka da izan ditu. Bai, egizan, uste gaurko partida gogorra izan dela, gane frontoi honetan, bauri, pilotek botea nahiko hartzen daurie, da partida baluzetu inde. Amabi eta lau joan zarete lehena atxeden luzera, bazirudien partida kontrolpean zenutela, baina gorriak lanerako prestetorri dira. Bai, egizan uste dut hori be partida nahi dauriela, da hor, amabi eta lauetik aurrera, ba, nik pare bat pilota faia baz, konfiantza pure galdu hot, enintzen pilota ondo ipinten, da bueno, bigarren zatien personalki badena oso gustura. Ala ere, ligaizka bikaina jokatu duzu, Oier? Bai, egizan, bai, partiduanak bat izan ezik irasegu, bai, egia da baskotan, ba, ez dugu letituaren kontra jokatu, ez? Da orduan bainoen datorrela, ba, diferente izango da. Datorren astean, txapelketari dagokion ez atxeten hartuko duzu, baina ala ere jokatuko duzu beste partidaren bat, bai, Salaberriak eta baita zuk ere. Bai, egizan, ba, guke irri nazken partidun hortik deku partidue, eta egizan, ba, nik personalki nahi dut jokatutea, azkenean ritmoa ez galtzeko, da ritmoa hartziko, da sinfrenetara, ba, aliketa ondo neltzeko. Eskerrik asko, Ier, hartatxe den. Bai, eskerrik asko. Erritmorik ez du galdu nahi, bigarren zatiarekin ez da gustura geratu, baina begira, 14 partide jokatu eta 13 irabazi dituzte. Eta gero hor dago salsa, Bakaikoak eta Morga Etxebarriak eta Larrazabalek eta Ezkirotzek. Puntu bakarraren aldea eta ea azkenean bigarren postu hori norentzako den. Zabala eta Gaskue daude gero 6 punturekin, beste horrenbeste Espositok eta Bikuinak eta Agirrek eta Iztuetak. Eta jardunaldi honetan, bueno, gero 3 punturekin Zubizarreta eta Elizegi eta Birekin, Zuloan, Egiguren eta Erostarbe. Eta jardunaldi honek, ba, erabakiko du bigarren postua eta ondorengoak ere bai, gogoratu hemen sistema desberdina dela, 3.-ak 6.-aren kontra jokatuko du final laurdenetako partida bakar bat eta 4.-ak 5.-aren kontra. Hori dena erabakitzeko. Eta gero ez dakigu gainera ze komeniko den. Bai, alaxe da, ez? Eta hori dena erabakitzeko ikusin behar ere bai, Bakaiko eta Morga Etxebarriak irabazten badu okerrezpan hau ja bigarren postu hori ja erabakitan golitzeke. Eta bai, gero, ba, bueno, playoff sistema honekin, ba, lehen gurten pilotari batzuk esaten zutena goiko mailan, ez? 3.-garren gelditu edo 6.-garren gelditu, ba, inbesteko diferentziarek ez dagoela, eta alaxe da, eta urten promozio mailan ola izanen da, eta, bueno, ikusiko, duen hortan eta momentu hortan zein da hobekien. Bero, ba, bihar esan dizuen moduan Iruñeko Labrit pilotalekuan izango gaituzue, eta ikusteko izango da partida nagusia. Iker Irribarriak profesionaletan jokatuko duen azken aurreko partida, Labriteko ondarrekoa, eta txapelketakoa. Txapelketa honetan biditu jokatuak, bietan oso maila honean aritu da gainera, bai. Tafailan ez Urdulizen Zabaletarekin sekulako errematez festa, eta Lengoan Errezustarekin lana eta garaipena, eta puntu garrantzitsua lortu gainera, eta bihar Irribarria eta Errezusta elkarrekin txapeldun izanak, 2017an, berriz ere txapelketako azken partida Errezustarekin jokatuko du berriz Ikerrek, eta aurkariak Peña eta Mari Ezkurrena izango dituzte, eta irabazteak asko balioko du, 3.-garren edo 4.-garren geratzeko balioko du. Ba, itzordua finkatuta geratzen da, guan izango gara eta zuek hor bazinate, guk poz galanta. Eskerrik asko, pasa gabon. Gabon, pasa.